Gaur Metropoli Foralean, Imanol Ubeda edo Don Inorrez, egunon, Don Inorrez. Kaixo, egunon. Hene uste Makalean, azken urteotako euskal ezizen artistikorik onena, Don Inorrez. Bueno, eskerrik asko. Ikaragarria iruditzen zait. Inoiz esan duzu, ezizena erabiltzea erabaki zenuela, bakarkako ibilbide hasi zenuelarik, Imanol Ubeda oso arrunta iruditzen zitzaizulako. Bai, zen ustez, musikari batek, o kantari batek, pixkat glamur pixka bat izan behar du, ez? Azkenean badu teatralizaziotik, ez? Holtzera jotzen zen momentutik, ez? Eta ematen Don Inorrezen kontraste hori asko gustatzen zait, eta ematen dio bestelako zerbait, ez? Kontraste hori Don batetik eta Inorrez bestetik. Bai, hori da. Don ematizulako zera, eta gero Inorrez, hori ez. Eta gero aparte, nire kasterean naiz ere, ez da, gero joan behar dituzu Bilbo udaletxeko alkate entrevistatzea, Imanol Ubeda zer, kantari edo kazetaria, ez? Orduan gustatzen zait bereiztea, ez? Eta neurrien batean horregatik bereziki. Baina profesionala eta bestelakoa bereizteko, ez? Paradoxa antzeko bat, ez da? Izen arrunt batetik iesean iristen zara izenik ez izatera, ez? Esan eta are arruntagoa, edo badago hor zerbait ere. Bai. Eta, baina gero beti baten batek esan, oso izen eskorrak bide ertzea, no? Don Inorrez, bueno, ez dakit, igual psikoanalistari galdetu beharko dugu, zergatik. Aukera bada, ez da? Bazterrera jotzeko joera, ez? Dena dela, bada lotura bat ere bidertzeanekin, ez da? Bidertzean taldearen diskoa eta kantua izan baitzen, Don Inorrez. Bai, spin-off bat, ez? Izan daiteke hau, ez dakit, bai. Etenaldia erabaki genuenean, bidertzenekin etenaldia egitea erabaki genuenean, oso argi neukan ez izena hori izan bartzuela, ez? Guk diskoen izenburua jartzeko eta beti zalantza asko izate ditugu, eta azken ordurak uste dugu. Eta lehenengo aldiz nire ibilbidean oso klaro neukan, inkluso kantuekin hasi aurretik, ez? Da, orduan, ez nizkion buelta asko eman. Argi izaten duzu ez, kantak funtzionatuko duen? Keba. Are, gehiago, noiz itxaropen handi izan dugu kanturen batean, eta gero beste bat izan da funtzionatu duena. Aurrekoan Gorkor Bizuri elkarrizketa egiten, hori esaten zidan, etzekitela oso txarrak zirela aldez aurretik aurre ikusten ze kantak funtzionatuko zuen, eta katedral bat konparaziora egon zirela diskotikat ustear. Bai, nik zorionez, ez esplikatuko zergatik, baina entzun nituen disko atera aurretik kantu horiek, eta nik atera dela bat entzun nuenean emozionatu nintzen desanean Gorgari hau kiston kanta. Eta orduan kontatzu jo, diskotik kanpo utzi du. Ez da posible. Eta horregatik ondo dago, taldetik apartekoen iritzia entzutea, ez? Zu oso itxututa zaude grabazioan eta ja perspektiba. Perspektiba altzea oso zaila izaten da, halakoetan, ez da? Bai. Don Inorrezek bidertzean taldearen diskoan aurrak izutzen zituen, okerezpan naiz, ez da? Bai. Zuk ez dituzu aurrak izutzen? Ez, gaina oin aita izan beharrik naiz. Horregatik nioen. Eta espero dut. Egia esan, lupa jarri ezkeo, igual pixka desbirtuatu indegu, ez? Don Inorrezen esan nahia, ez? Eta geditu gara gehiago izenarekin, izenaren zeharrekin, ez? Autoestetikoarekin. Bai, autoestetikoarekin, bai. Eta estetikoki oso indartsua da. Bai. Bueno, hemen ari gara tartarrean, baina oraindik ez dugu aipatu zer dela gauza, gonbidatu zaitugun, Mugiro Bila, lehendabiziko diskoak argitaratu zenuelarik bakarka, izan zintugun kantua eta hitza zikloaren barruan, hor erraldoien txokoan, eta orain bazatoz single bat aurkeztera, bi kanta aurkeztera, Armen Aretora, Ziudadelara, urriaren 23an, ezta? Bai. Dardara ura du izenburutzat single honek viniloa. Oso kastak zaretenok, besterik ez duzu ateratzen viniloa, ezta? Oso auto engaiatua da, musikalki engaiatua. Zuek hemen duzuen jogailu hori hautsak kendu eta martxan jartzeko. Barkatu, hautsik ez zeukan. Kontua da Jon Celestino daukagula kolaboratzaile eta behartzen gaitu tarteka marteka hautsorik entzera. Jon Celestinoren zaberezik. Zergatik viniloa. Izan da kapritxo bat, argi eta garbi. Nik musikaren munduan jagin ditut 20 urte, eta sekula gu 90eroa gea, ez? 80ko hamarkadan gu hasi ginen musika argitaratzen CD-aren loraldian, eta orduan sekula ez dugu orain arte vinilorik plazaratu eta bagenun gogoa, ez? Eta
Bueno, bi kantu hauek hortarako aitzaki ederra eman digute. Denaen, argitu berrez, igual komunikatzen oso txarra gea, baina Dardara ora singela eskuratzen duenak barruan topatuko du, bai, singela bera, vinilozko singela, eta baita CD bat. Eta CD-an ere daude bi abesti horiek, orduan. Eta hori markatzeare garrantzitsua. Bi euskarritan dago, naiz eta guk hola saldu vinilozko singela bat plazaratu du doin horrezek, baina barruan, irikiezkeo, barruan ere agertzen da CD-a, gure adineko jende batek ez dauka vinilo jogailurik, eta orduan, oraindik kotxean edo etxean CD-a erabiltzen dut horregatik. Beraz azala birritan goza daiteke, azal bera izanen baita, ez? Azal eder bera, bioten. Bai, alare... Norena da? Jose Ignacio Agorretarena. Bai, Iruñeko margolari batena, guk duela gutxi deskubritu dugun margolaria, eta nik uste bera ere oso garrantzitsua izan dela lan honetan. Asko gustatzen zaizue dena zaintzea, ezta? Estetikoki eta azalak eta horrelakoak. Bai, eta nik uste joera hori beti izan degula, ez? Gero ez dakit beti asmatu degun edo ez, hori beste gauza bada. Baina, hemen esan behar da single honetan oinarrian daudela Pello Lizarralden letrak, eta Pello Lizarraldek berazken liburuetan Jose Ignacio Agorretaren margoak erabili ditu da portadarako. Eta guk kantuekin lanean genbiltzala, Patxilarri honek esan zen, Jose Ignacio Agorretak erakusketa bat zabaldu du Ziudadelan. Etorri eta jungo gea ikustera, eta orduan erakusketa ikusten eginen momentuan, gaina naia etorri zan jo nire, eta naia momentuen esan, hemen dago singelaen porta argi eta garbi. Ze oso ondo lotzezan kantuen letrekin da kantuen estetikarekin inkluso ez. Eta orduan bertan, bera antzeon, Jose Ignacio zegoen erakusketan bertan, orduan elkarra ezagutu genuen, eta geroztik oso harreman politain dugu. Autoestetikoa horren garrantzitsua izan da, zuentzako, ez dakit gustatuko zaizuen, esan edizuan, horrengo gauza, baina YouTubera igo dituzue kantuok, ez videoklipekin, baina bai, letrak hola agertzen dira kantatu ahala, ez da, azalaren gainean, karaoke aiteko. Gabi de la Maza style, ez, erabatekoa. Bai, baina horakoan guk monetizatuko dute ez berak. Alare oso pobre izango geaz, ez duzte visualizazio asko dituenik, gure musikak. Bueno, buelta batzu eman izkio, dagoeneko. Baina karaoke estiloan, grazia indit. Oso ederra da, baina karaoke bada. Bai, dena den, karo, guri bideoklipeak asko gustatzen zaizkigu, baina oso garestia dira. Ederra zen lehen diskoko lehen da bizikoa. Bai. Afariarena. Ba, Irudamatxukoek egin zuten, eta gero beste bat ere egin genuen, baina oso garestia dira, eta kasu honetan erabaki dugu lirik bideo edo badago joera bat YouTubeen, bestien letrekin olako bideo erretxak egiteko, eta aukera horri heldu diogu, bai. Bi kantak Kadizen grabatuak Mugiro Bila diskoa bezala, ezta? Bai, hori da, bai, Mugiro Bila grabatu genueneko garaian, grabatu ditugu bi abesti hauek ere. Hau da, gu Mugiro Bilako kantuekin lanen genbiltza da, iritsi zitzaizkigun single honetako bi letrak, ez? Eta orduan musikatu egin genituen, eta musikatu berehala ikusi genuen, ez zeudela Mugiro Bilaren hildoan, ez? Ez musikalki eta letren aldetik ere ez. Kontu ganberroa egin nahi zenuten orduan. Bai, hori da. Eta Pello Lizarralde entzuten ari bada, pentsatzeko da barkatuko diala, ez, konstienti izanen dela. Ganberrotasuna eta Pello Lizarralde ez da oso uztargarria. Ez? Badu sakontasu bat, eta badu alako erritmo oso pertsonal eta zoragarri bat, baina tira, arintasuna ez da bere ezaugarrietako. Hori da, zen ikusten Mugiro Bilan bazen hor, xexatzeko gogo bat, ironia puntu bat, txantxa ere, eta justo single honetako bi letrak beste aire badute, beste aldarte bat eragiten dute, eta bereziki horregatik erabaki genuen, grabatzea Mugiro Bila grabatu genueko garaian, baina gero estudioan bertan Paco Lokok berak ere ikuste zuen. De hecho, baita ere musikalki ere, nik esango nuke Mugiro Bila baduela power pop kutsu hori, eta beste aire badute, igual bidertzenean girora gehiago hurbiltzen dira, ez? Bai. Letre garrantzi handia zuen kantuetan, eta Mugiro Bila nola zen Jone... Gorostarzuren letrak eta erabili zen dituzten, ez da? Beste aire batekin, bidertzeanekin, azken urteotan
engaiamenduaren bidetik Bai. zenuten, ezta, hainbatetan, eta hemen beste aire bat, ezta, erabili Bai, zenuten. Otamendirekin olako, etenaldi bat egin genuen, da beste maitale batzuk topatu ditu proiektu honetan, bai. Bestelakoak ziren. Bueno, orduan nolabait ere aitzaki argumentala single honetan edo single honetan, zer demontre, Bai. Peio Lizarralderen letrak dira. Bai. Eta gero soinuari dagokionez, diozu, hor Kadizen Porto de Santa Marian grabatu Bai, zenuten. bai. Euskaldunontzat ez dakit izen horrek Bai. zer nolako jartzuna dituen, ez da espetxearekin Bai, talotzen baitu, bai. baina Kadiz lurralde zoragarria da. Bai. Eta hor Paco Locorekin grabatu zenuten, ez da? Bai. Mugirobila Bai. ura. Orduan Power Popa aipatu duzu, hau, bueno, beste bidertzean antzekoagoa. Paco Loco oso garrantzitsua izan omen zen, ez da? Mugirobilaren soinua topatzeko orduan. Bai, oso importantea. Gainera, diskoan eta baita singlean ere entzuten diren gitarra elektrikoak edo pianoak berak jo zituen, ez? O berak hori da, interpretatu zituen, ez? Bai, egia esan Mugirobila diskoa grabatzera junginen kantu pila batekin. Da, grabatu genitun denak. Da, gero hortik genuen aukeraketa bat, ze bidertzenekin 18 urteko ibilbidea egin da gero pixkan galduta genbiltzan, ez ginen oso argi, nahi genuen power pop bidetik jo, baina era berean oraindik tiraka genuen bidertzenen kutsu hori, ez? Single honetako kantuak adibidez, argia dira, ez? Eta orduan, esan genuen, bueno, grabatuko ditugu abesti denak eta gero ikusiko zer egin horrekin, ez? Eta orduan, grabazioa oso abestien paleta oso zabala zen, eta gero grabazioan ere elementu oso ezberdinekin jokatu genuen, eta horregatik oso ederra izan zen grabazioa, eta denok oso ondo pasa genuen, ze momentu batean aldarte ezberdinetan genbiltzen, ez zen oso monotonoa, eta egunero gauza ezberdin bati heltzen genion, eta uste Paco Loco oso ondo pasazuela horregatik, eta berak oso gogoan du grabazio eta oso estimuan gainera, ez? Zer ez da horrela izaten, nolan jutez 10 kantuekin, eta guk han momentuan, hau ere ingo dugu, berak estudioa iritsi arte ez zituen kantuak ezagutzen, orduan kantuak erakutsi ala grabatzen gintuen, oso luze eman dezake esplikazioa, baina oso grabazio kurioso izan zen, bai? Berezia. Power pop etiketa erabili dugu, eta gogora etorri zait aurrekoan ikusi nuen txio bat, Ibai Osinagarena, Ibilbedi, ez daite entzun dituzun, Ibilbedikoak, oso gomendagarriak, Iruñan sortu berria, altxatu taldean, Zebilen rock taldean Ibai Osinaga, orain, baina egin du alako metamorfosi erabateko bat, eta orain popa, folka lantzen dute, Ametsarangurenekin eta beste zenbait musikarirekin oso autu berezia egin dute. Eta horrekoan txio batean zioen Euskaldunok oraindik poparekin sekulako konplejoak dauzkagula, eta ia lotxa ematen digula esatea popa entzuten dugula. Ados altzaude? Bai, izan daiteke, baina, igual gaztetan, ez, oraindik emango da hori. Oso gaztea da. Bai, zer iruditzen zait, azkenuko urtetan desente aldatu diala gauzak, ez? Baina, bain, ez dakit jartzen eta 18-19 urteko gazte baten tokian da pentsatzen dut. Bai, adinarekin batera doa, ez? Osarria ikaragarriz, gure Ibai Osinagak Euskal munduan Iruña mugitzen da, da referentziazko bilakatzen ari da, oso tipo azkarra baita. Ausardia handiz aitortu zuen, Amaia Romero ikustera joan zela eta gozatu zula ikaragarriki. Eta hortik zioen, baluarten jo zuen aurrekoan, eta hortik zioen, zergatik ez esan, Amaia Romero ikusten egon naizela eta gozatu dudan. Bai, kriston aurreritzia ditugu, ez? Eta nik ez dut sekula entzun kantari hau, badaki zein dan, ez dut bere diskoa entzun, baina seguro gauza ederra asko dituela, ez? Eta bai, azkenean nik uste kantua dala importantea, ez beste estiloa edo Operación Triunfo atera edo ez, berdin oso kantari eta musikari interesgarri izan daiteke, ez? Bueno, gatozen zure kontzertura edo zuen kontzertura, esan beharko dugu, izan ere, Don Inorrez zuzara, baina Don Inorrezekin batera, beste hainbat musikari aritzen dira, ezta? Zeintzu etorriko dira, Carlos Arazegi eta guziak? Bai, justo, Mugirobila zuzenean aurkezteko olako laukote bat batu ginen, Ruben Caballero gitarraista, Fernando Neira baxu jolea, Carlos Arantzegi eta Laurak aritu ginen orduan, eta oain ere single honen bueltan ere olako biratxo bat prestatu dugu, eta
Noizbait esan duzu, ezta? Bateria jotzaileak Arantzegik pixu berezia eukizuela diskoan eta bidea topatzeko tenorean, nola bakarlari lanetan hasi zinelarik. Bai, bere proposamena izan zen Paco Lokorengana jotzea. Nik uste beak bazuela intuizio bat, kantuak entzun ala ikusi zuen, igual kantu hauetarako sogokia izan zitekela, ez? Eta uste bete-betean asmatu zuela, ez? Eta esan nuke taldearen baitan bera dela ekoizle artistikoa, ez? Gero guk ematen du horpegia eta badirudi... Zek mokofinak zarete musikariekin, ez? Zuekin dabiltza musikariekin, eta Sanperena, eta beti bilizarete punta-puntako jendearekin, oso jende finarekin. Bai, beti izaten, kiston suerte haukidet musikaren munduan, ze musikari handiek gu nahiko zabarra gea eta autodidaktak, ez dugu musika ikasi eta autodidakta gara, baina beti musikari handiak izan ditugu alboan, eta orain ere, Fernando Neira, Ruper Ordorika eta holako proiektuetan aritzen da, Ruben Caballero ere, orain Einaute Lorrita egin dabil, baina horretik ere proiektu askotan aritu da, eta oso musikari handia dira, eta Carlos Erantzi ze esanik ez. Orduan guretzako da lujo bat. Bira egin behar duzue, singlea aurkezteko, okerezpanez, denabiziko itzordua Iruñekoa, ezta? Bai, eta gaina ilusio berez egiten dize, single honen oinarrian daude Pello Lizarralderen letrak, eta Iruñatik iritsi zizkigun letrak, gero Iruñara etorri ginen portada bila, eta orduan pixkat zirkula izten da, ze lehen emanaldia ere bertan egingo dugu, ez? Eta kariño handiarekin ari gara prestatzen emanaldia. Hemen utz genezake elkarrizketa biribil honetan, eta esan elkarrizketa biribila egin dugula, baina eginen dizut bakarlari bati seguru asko min gehien egiten dion galdera. Donin horrez asko gustatzeko, baina bidertzean itzulikoa noizbait ere, ezta? Bai, egia esan ez dago planik, ez dugu ezer erabaki, beste arrazoi personalak tarteko, umeak eta beste, etentzan bidertzen martxa, ez? Guk oso momentu honean utzi ginen maila personalean, oso harreman estua daukegu Joserrarekin, Jonik eta Biok, Zesanik ez, Carlosek, eta nik uste noiz bait bueltatuko garela, baina ez dut ikusten epe laburrean gertatuko danik, ez? Hau da, sakoneko arrazoiak zeuden etenaldi egiteko, eta petxetzet hondik arrazoi hori bizirik dagoenez, petxetzet denbora pasa beharko dula, baina denon desioa da, orduan ez dakit noiz, baina pentsatzen bueltatuko garela. Eta bek beteko duzu, ez da? Keba. Baina edo norritzulita, ja. Baina ez da ezer gertatzen, Ezpa. Ez dakit, terminaleen ere oso gustora dituko ginak, ez dakit egiten dian emanaldiak orain. Bai, oraindik egiten dira. Edo garazin egon ginen bideztenekin, 37ko biran eta oso ondo pasa denuen. Ederki, bada maitzeko modu biribilean orain bai, eta goigoian uzteko, ongi iruditzen bazaizu eskatuko dizugu kanta bat jotzeko, hemen anpalaje zentxuferik gabe ze kanta joko duzu biotako zein? Dardara ura entzun dugu hasieran eta zuen bemenaraikin, bestea. Singleen B aldea, estuko dugu, errautxen algia. Ederki nahi duzunean. Begien artian gero urten osinean amiltzen naiz argi zuri batek betan jo arte eta orduan oroitzen naiz zailtzen naiz oroitzen izenian hiltzen naiz Bihotz jauzi bat izaten da
Suminak aronderdian Gero dirgai bizi bat sartzen zait buruan Eta itur ikusten nau iraganean Eta orduan oroitzen naiz, zailtzen naiz Oroitzen naizenean, hiltzen naiz Guan oroitzen naiz Guan oroitzen naiz Eta hiltzen naiz Eta orduan oroitzen naiz, zailtzen naiz Oroitzen naizenean, hiltzen naiz Eta orduan oroitzen naiz, da hiltzen naiz Oroitzen naizenean, hiltzen naiz Metropoli Forala, Euskal Herria irratian.